beti gustatzen zaigu publikoak bere galdera bat egitea. Kontuz publiko orain galdera. Eta gaur eskatuko dugu ze nolako galdera. Gaur ñabardurak apuntatu dituzte zuzendariak eskatu digu, gaiari lotuta, testu inguruari kokatuta, galdera interesgarri bezain ilun bat. Interesgarri bezain iluna. Misterioa, erio. Bueno, beti nire konfiantzazko maira etorriko nahi. Mesedez, miren. Zukin behar diazu galdera. Nei ez, Iboni, mesedez. Non gordeko zenuke gorputzeko bat? Osea, gorputz bat hil eta nun gordeko luken. Korpu bat. Ostra! Ze interesgarria eta ze ilun, txalo! Oso ona, bai hoxe! Interesgarri bezain iluna. Osea, nun gordeko zenuke zuk hildako gorpu bat, edo, bueno, hildako gorpu bat. Beira. Ai, ze zaila den, Bueno, ez que... Idatziko duzu, bai, beira, orain hau ikusita, igual Eliza batean, baina bakizute retabloaren atzean. Hori ez da inoiz mugitzen. Orduan, retablo baten atzean beti Elizak garbitzen dituztenean edo erretabloak entzitutenean beti dago gauza pila bat, han. Ez? Igual hildako bat. Eta berez, Elizetan askotan ja dago usain bat como... Bizkatzapaten da bena ustel usain. Ustela, ez? Urteak, pasata eta orduan, igual toki garanta izango lehik. Kontuz, forma dago pelikula bat, aingeruak eta deabruak, ángeles eta demonios, eta hor Elizetan, Kristo galantak egite dituzte, pelikula bada, baina. Kristo, Kristo galantak, Kristo erruki. Ondo, Kristo erruki. Zeruan bezala lurrean ere.